Aita semeak asto gainean. Behin batez, gizon bat asto baten gainean zijoan, eta hari tiraka semea. Jendeak orduan esan zuen, "Halakorik, aita eroso baino erosoago, eta semea berriz oinez." Hurrena, semea asto gainean eta aita oinez abiatu ziren. Orduan jendeak, "Sinestezina da, mutiko alferrontzi asto gainean eta aita gaixoa hor konpon." Hurrenago, aita semeak batera igo ziren. Baina orduan ere jendeak, "Arranopola, ez alduzu errukirik, bien pixuarekin astoa leherreginik doa." Eta azkena, biak asto gainetik jaitsi, eta oinez jarraitu zuten. Eta jendeak, ene, lau hankako astoa izan eta oinez joateare, lelo alakoak." Orduan aita semeek sokabana hartu, eta astoaren aurreko eta atzeko hankak lotu zituzten. Bide bazterreko enbor bat haien artetik ipini, eta astoa sorbalda gainean eraman zuten. Horrexegatik dio esaerak, lehenago faltako da zer jana, zer esana baino, eta fini. Mateo txistu. Mateo txistu apaiza zen, baina batez ere ehiztari amorratua. Egun batez, meza ematen ari zela, bere zakurren zaunkak entzun zituen. Erbi baten atzetik zebiltzan, antza. Mateo txistu orduan, ez bat eta ez bi, elizatik irten eta zakurren atzetik joan zen. Geroztik hor dabil beti ibili eta ibili behin ere gelditzen ez dela. Eta hurbil xamar dabilelarik bere zakurren zaunkak entzuten dira. Au, batek. I, bigarrenak. Gro, azkenak. Eta fini. Elur malutak. Antzina, azeri bat elur malutei begira zegoela, saia zapla albora egaldatu zitzaion. Zertan zabiltza Lukito, oiolumei begira ala? Lukitok baina ez zion sinetsi. Malutak ezin bada oiolumak izan. Saiak ekin egin zion orduan. Egia da, egia berdaderoa. Zeruan egundoko estaiak ospatzen ari dira. Oilopila erredute eta maluta hauek haien luma baino ez dira. Lukitok adurra zeriola esan zuen. Zerura gustura joango nintzateke ba, oilozale amorratua naiz. Heldu orduan nire buztanari esan zion saiak, eta nik eramango zaitut. Hala bada, zapla saiak zeruan gora eramandu Lukito, eta odeia baino gorago heldu direlarik esan dio. Ongi altzatoz? Baina Lukito isilik. Ongi altzatozen, saiak atzera haserre. Erantzun behingoz, bestela bota egingo zaitut. Edo zer erantzuteko ere, azeriak ahoa zabaldu behar, eta zabaldu bazuen, zabaldu zuen. Ziplo jausi zen lurrera, elur maluta baino lasterrago inundik ere. Egia ala gezurra, begi bien artean, sudurra. Luma eta papera. Egun batez, gizon bat bere gurdiarekin joan zen herrira.
Botikara heldu zelarik, gurditik egurrezko ate handi bat jaitsi zuen. Eta ate aresekin sartu zen botikara. Botikari harrituak orduan esan dio: "Arranopola, hau ez da aroztegia gizona, botika baizik." "Ongitxo dakit nik hau botika dena," erantzun besteak. "Baina emaztea oso gaixorik dut, eta sendagilea ekarri dugu etxera. Eta han ez baitaukagu ez paperik ez lumarik, sendagileak klarion puska bat hartu eta ate honetan idatzi behar izan ditu botiken izenak. Prestatuko aldizkidazu lehenbailen." Botikariak atean idatzitakoa prestatu zion, eta horrekin batera paper zati bat eta arkatz bat eman zizkion. "Hurrengoan azkarrago ibil zaitezen," esan zion. Eta fini. Zeruzaleak. Ezkurra herriko jendea, behin batez, Oli izeneko mendira igo zen, handik zerura igotzeko asmotan. Horretarako herritarrek saski pila eraman zuten tontorrera. Saski guztiak bata bestearen gainean ipini zituzten, eta gero herriko mutikori bizkorrena hasi zen igotzen. Hala bada, saskirik altuenera igozelarik, herritarrei esan zien: "Bakarra behar dut, zerura heldu ahal izateko, saski bakar bat." Zer egin zuten? Azpi-azpiko bat kendu, eta noski, saski guztiak erori egin ziren, eta noski, mutikoa heldu zen, baina lurrera eta muturrez aurrera. Eta fini. Bi igelak. Antzina, nekazari batek bi igel topatu zituen etxe inguruan. Makila harturik errekarantza bidali nahi izan zituen, baina igelak etxean sartu ez ziren ba. Nekazaria hurbil sumaturik, brist! Igelek jausi karagarri bat egin, eta nataz betetako ontzi batean jausi ziren. Nataura baina oso trinkoa zen, eta ezin bada igeri egin. Nataura baina oso irristakorra zen, eta ezin bada jausi egin. Igeletako batek orduan esan zuen: "Ezinezkoa da, alferrik ari gara, zertarako gehiago sufritu." Eta hankak eragiteari utzirik, kluk esan, eta nata barrenean ondoratu zen. Beste igelak ostera, etxi ez, eta gau osoa igaro zuen, hankei eragin eta eragin, txast eta txast, eta hainbeste eragin zien hankei, hainbeste alegindu zen, azkenean nata gogortu eta gurin bihurtu baitzuen. Eta egun sentiarekin, eguzkiak gela argitu zuenean, igelak gurin gogorrura ikusi zuenean, pozaren pozez jausi handi bat egin zuen eta kro batean abiatu zen basorantza. Egia lagezurra, begi bien artean sudurra. Esne saltzailea. Bazi joan behin esne saltzaile bat azokara, eta bere baitan ari zen. Esne hau saldurik, 20 txampon irabaziko ditut. 20 txamponekin dozena bat arrautza erosiko ditut. Olioari utziko dizkiot, eta gutxienez 6 txita lortuko ditut. Hoiek saldurik, gutxienez 100 txampon irabaziko ditut.
100 txamponekin txerrikume bat erosiko dut, eta hori hazi ostean 200 txampon irabaziko ditut. 200 txampon hoiekin txal bat erosiko dut, eta beia egiten denean. Baina gogoeta hoietan zebilela, lasterka zetorren ikazkinaren astoa ikusi ez, eta estropezu egin zuen. Esne saltzailea muturrez aurrera jausi zen, eta marmita airean irten zen, gero lurraren kontra txiki-txiki egiteko. Ameskeriak beti aize hutsa dira, galgarri izan daiteke hoietxen diztira. Kontuz neurrezazu daukazun desira, ez ezazu eraman horren urrutira. Santa Agedaren historia. Familia honekoa eta neskatxa xarmanta izan omen zen Ageda. Sizilian jaio zen, orain dela 1500 urte baino gehiago. Eta hain ederra izanik, Kintianus izeneko gobernari batek bere ganatu nahi izan zuen. Baina neskatxak arekin ezkondu nahi ez. Gobernariak direnak eta ez direnak egin zituen neska erakartzeko, eta honez lortzerik izan ez zuena, gaiztoz lortze erabaki zuen. Hala bada, egun batez, soldaduei Agedari 2 bularrak mozteko agindu zien. Agedak orduan honela erantzun omen zien. Halakoxe 2 bularretatik edantzen nuen zuk, eta orain emakume errukarri bati moztu beharote dizkiozu ba? Biozkabe halakoa. Eta baita moztu ere. Eta gero, ilintietara bota zituen ikatzartean errezile zen. Gero santu egin zuten oso kristau sutsua baitzen, eta garai hartan kristau izatea debekatua zegoen, eta oso arriskutsua zen. Diotenez, Santa Ageda hil eta urtebetearen buruan, Etna sumendia labea jaurtitzen hasi zen. Katania hiriko biztanleek laguntza eskatu zioten santuari eta harrigarriro laba berehalakoan gelditu zen. Argatik, Santa Ageda suaren eta tximisten eta sumendien babesle joi da. Egia ala gezurra, begi bien artean sudurra. Astoen mutur zuria. Astoa, animalia patxadatsua, lasaia eta pazientzia handikoa da. Lan gogorrak egin behar izaten ditu, baina okerrokerren aur bihurriekin ibiltzen da. Aur bihurriek ukabilka, ostikoka eta makilaka erabili izan dute. Eta gero gainera igotzen zaizkio, 1, 2, 3, 4 eta baita 5 lagun ere. Astoaren jokamolde horrekin harriturik, behin batez, aingeruek jainkoari esan zioten. Benetan zintzoa da eta paradisuan tokitxo bat merezi luke. Eta aingeruek eraman dute astoa paradisura, eta ateak zabaltzean, hango aurren algarak eta irriak entzun bezain lester, astoa beldurrez dardarka hasi da. Aingeruek bultza egin diote paradisura sardadin, baina alferrik, astoa haitz bat baino tinkoago dago. Aingeruek etxi egin behar izan zuten, eta astoa berriro lurrera jaitsi. Baina muturra paradisuan sartu zuenez, harrezkero zuri-zuri geratu zitzaion. Harrezkero, asto guztiak mutur zuriarekin jaiotzen dira. Bi amona eta bi txori. Behin batez, mutiko bat harrika zebilela, hormatxori bat zauritu zuen.
Amona batek txori ura ikusi, eskuetan hartu eta etxera eraman zuen. Zauria garbitu zion, arroza eman zion jateko eta ura edateko. Hormatxoria handik gutxira sendatu zen, eta Amona nora joan, txirp-txirp arasi joaten zen. Izugarri pozten naiz sendatu zarelako, esan zion Amonak, baina ez duzu nire atzetik ibili beharrik. Librea zara eta zoaz zure lagunetara. Hormatxoria orduan zeruan barrena egaldatu zen, baina haranon beste egun batean Amonaren etxeko leihoan agertu zen, txirp-txirp mokoan aletxo bat zekarrela. Txoria berriro ere joan egin zen eta Amonak lorategian erein zuen aziura. Denboraren poderioz, kui handi eta eder bat hasi zen. Amonak apaingarrietarako erabiltzea pentsatu zuenez, ustu egin zuen eta lehortzen utzi. Baina egun batez hartu nahi izan zuelarik, pisu handia zuela ohartu zen. Zabaldu du orduan kuia eta arrozez beterik ikusi ez du ba? Bi katilukada hartu zituen, egun hartako bazkaria prestatzeko, baina hurrengo egunean kuia berriro ere bete-beterik agertu zitzaion, eta harrezkero arroza ez zitzaion sekula falta izan, eta gainera saldu ere egiten zuen, eta dirua ere sekula ez zuen eskas izan. Baina herriskartan, bazen horren guztiaren berri izan zuen Amona mutur luze bat. Hark ere txori bat zauritu zuen bai, eta hurrena sendatu egin zuen, baina txoriak beldurra zion. Amonak noiz bai ere askatu zuen eta txoria itzuli zen ahoan beste azitxo bat zekarrela. Eta Amonak ere indu, eta kui eder bat azira. Eta Amonak ustu du, zabaldu du, eta arrozaren ordez suge gorriak eta listorrak agertu etzaizkio ba. Eta haiek Amonari zizta handik eta zizta hemendik hasi zitzaizkion. Eta minaren minez eta haieneka utzi zuten Amona. Egia ala gezurra, begibien artean, sudurra. Txorien erregea. Behin batez, txori eta hegazti guztiek beren erregea hautatu nahi izan zuten. Zeruan altuen igotzen dena horixe izango da gure erregea, erabaki zuten. Hala bada, txori eta hegazti guztiak hegaldatu ziren, baina egan eta egan aurrena txori txikiak nekatu ziren. Hormatxoria, zozoa, enara, hurrena hegazti ertainak nekatu ziren. Ontza, ahatea, belea, eta azkena haundiak, zikoina, saia, antzara. Eta hile guztia jaisten ari ziren bitartean, arranoak zeruan gora jarraitu zuen. Baina arranoak ez baiakin bere lumartean ezkutaturik, txepetx kikia zijoala. Eta arranoa erregea delakoan, jaisten hasi denean, orduan hasi da txepetxa gora eta gora egiten, arranopola eta txepetxa zeruan altuen igozenez, bera hautatu zuten txori eta hegazti guztien errege. Horra txikiena, haundiena bilakaturik. Eta fini. Ezti tanta. Antzina, ehiztari batek
eztipila topatu zuen leizezulo batean. Atzamarra eztitan sartu, ura dastatu, eta ikaragarri gozoa iruditu zitzaion. Hala bada, zahagia ustu, ura eztiz bete, eta irira itzuli zen. Ehiztaria eztia merkatari bati saltzen ari zitzaiola, tanta bat jausi zen lurrera. Berehala txori bat hurbildu zen eztia dastatzera. Baina merkatariaren katua oldartu zen txoria hiltzera, eta ehiztariaren zakurra gero katua akabatzera. Merkatariak orduan haserre gorrian zakurra hil zuen, eta ehiztariak are haserretuago merkataria hil zuen. Ehiztaria herri batekoa zen, eta merkataria beste batekoa. Eta hilketaren berri izan zutelarik, bi herriek armak hartu eta eraso egin zioten elkarri. Gerra odoltsua izan zen eta luzea, eta etzen amaitu, harik eta denak hil ziren arte. Egia ala gezurra, begi bien artean sudurra. Belea eta azeria. Behin batez, bazegoen bele bat adar batean pausatua. Mokoan gazta zati bat zeukan, eta hain zuzen ere, gaztaren usainak erakarririk, azeri bat hurbildu zitzaion. Azeriak orduan bere arte gaiztoak erabili zituen gazta hura lortzearren. Eta beleari esan zion, egun hone gaztietan ederrena, zu bezain lireinik, zinez ez dago inon, zure lumen distiraz liluratzen nauzu. Ziur naiz, ahotsa ere, zure edertasunaren parekoa duzula? Bele beltzarropostuak bere ala kantatu nahi izan zuen, baina mokoa zabaldu bezain laster, karranka bat besterik ez zitzaion atera. Eta jakina, gazta, azeriaren atzaparretara jausi zitzaion. Azeriak orduan, ergelori hortxeago hitz ederrez puzturik, hitz eztiak dian beharko ez ordea gaztarik. Elederren lausenguak entzuten badituzu, belearen sari bera irabaziko duzu. Lehoia eta sagua. Behin batez, lehoi bat luze-luze etzanda eta lopotzoloan zegoela, sagutxo jostarin batzuk hurbildu zitzaizkion. Ukitu zuten, esnatu zuten, gogaitu zuten, eta lehoiak horro egitearekin batera, sagu bat harrapatu zuen atzaparkada batez. Sagu ikaratuak barkamena eskatu zion, eta lehoiak errukiturik barkatu egin zuen. Baina gertatu zen gero, lehoia ehiztari batzuen sarean harrapaturik geratu zela. Haren minak eta zinak, haren horroak eta makakorroak. Lehoiaren kejua entzutearekin batera, sagutxoa lasterka hurbildu zitzaion, eta kras, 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 bere hortz txikiekin sareko korapiloak marruskatu, eta lehoia askatzea lortu zuen. Boteretsua gisa joekin izan bedi barkakorra, haien laguntza izan daiteke berarentzat derrigorra, eta horrela kita dezake berarekin duten zo. Sendagile gaztea.
Antzina, izan omen zen behorlegin hartzain bat, seme burutsu eta azkar bat zuena. Denboraren poderioz, mutiko ura sendagile egin zen, eta Parisera jo zuen bere jakituria erakustera. Alabaina, Parisen sendagile ospetsuen artean gaztea bazterturik eta hutsaren hurrengo sentitu zen. Egun batez, behorlegira itzultzekotan zela, erregearen alaba gaixorik zegoela entzun zuen. Antza, arrainezur bat geratu zitzaion eztarrian trabatua, ez atzera eta ez aurrera, eta sendagile jakintsuaiek ez ziren ezurra ateratzeko gai izan. Orduan, sendagile gaztea joan da jauregira eta han isil-isila egonda erregearen alabari begira. Azkenean esan dio, hartzain handi baten semea naiz eta ikasketak Garaziko Unibertsitate Nagusian egina ditut. Eta nik badut zuretzako sendabidea. Ardikakarekin sendatuko zaitut. Eta jauregiko guztiak adi-adi zeudela, sendagile gazteak jarraitu du. Ea, zabaldu ahoa eta egizu oiu nirekin batera. Me, ardikaka, me! Itzaiek entzun orduko, erregearen alaba irrizkarkailak hasi zen eta hainbeste barreginik ez dulka hasi zen. Eta ez dulaldi zugarri baten ondotik arrainezur madarikatura jaurti zuen. Erregeak pozaren pozez besarkatu zuen sendagile gaztea eta alaba gaztea prest agertu zen sendagile jostakin eta jakintsuarekin ezkontzeko. Garazi aldean, oraindik ere denek gogoan dituzte ez entzutetsu haiek. Egia ala gezurra, begi bien artean, sudurra. Sorgina eta katua. Behin batez, etxe bateko anderea gauero josten geratzen zen sukaldean. Eta gauero tximinian behera katu bat etortzen zitzaion, beti janeske. Batean irina, bestean txerrikia. Anderea beldurrak hilik zegoen, eta egun batez dena kontatu zion senarrari. Gizonak orduan erantzun, ni hariko naiz josten zure tokian. Alaba da, heldu da gaua, heldu da katua, eta emakumearen ordez, gizona topatzean, katuak galdegin du. Bizarra eta josten, eta gizonak erantzun. Katua eta hizketan, eta suburdina jaurtirik hanka bat hautsi zion katuari. Katua berehala eskutatu zen tximinia zuloan, baina biharamunean alboko andere agertu zen elbarriturik. Eta fini. Gaua, gauekoentzat. Behin batez, izan omen zen eskatila zoragarri bat, gauak ikaratzen ez zuena. Gauerdi batez lagunei apostu egin zien, baietz ilunpetan etxeari bi itzuli egin. Ez eta baietz ibili ziren luzaroan, eta azkenean eskatila bakarrik irten zen. Hartu aizkor hau eta sorginik ikusi ezkero, jaurti ezaiozuaren itzalari, esan zion lagun batek. Hala bada, neskatilak amaitu du lehenengo bira eta bigarrena egiten ari dela, etxearen inguru marian hitz hauek entzun dira. Eguna egunekoentzat, gaua gauekoentzat, neskatila xarmanta guretzat. Eta bat batean, tximiniatik behera neskaren aizkora eta soinekoak erori ziren. Eta fini.
Ipuin bat kontatuko dizut. Zatika, olatuek ekarri didaten ipuina, pirataren ipuina. Altxor bila itxasoratu zen pirataren ipuina. Ekaitzak irentsi zuen pirataren ipuina. Itolarrian marrazuekin borrokatu zen pirataren ipuina. Erasotzailea garaitu zituen pirataren ipuina. Igerian muskeru artera iritsi zen pirataren ipuina. Uharteko zaldunek harrapatu zuten pirataren ipuina. Ziegan preso sartu zuten pirataren ipuina. Lehotzeko leiotik printzea maitemindu zuen pirataren ipuina. Printzearen laguntzaz, gaztelutik ihes egin zuen pirataren ipuina. Portuan, ontzia lapurtu zuen pirataren ipuina. Berriz ere itxasoratu zen pirataren ipuina. Kaian, printzea negarrez utzi zuen pirataren ipuina. Ontzian, printzearen malko kristalduak zeramatzan pirataren ipuina. Pirata partxedun ausart tristearen ipuina. Malko perlak aski ez eta berriro ere altxorbila itxasoratu zen pirataren ipuina. Ipuin bat kontatuko dizut bai, pirataren ipuina. Baina hurrengo batean izan beharko du. Orain, lo egiteko ordua duzu eta piratatxo laztana. Ama, ekartzu papa. Ama, ekartzu papa. Aurra, apaizak du giltza. Joan nintzen apaizaren gana nahi nuela giltza. Apaizak esan zidan nahi zuela arrautza. Joan nintzen oiloaren gana nahi nuela arrautza. Oiloak esan zidan nahi zuela gari. Joan nintzen alorraren gana nahi nuela gari. Alorrak esan zidan nahi zuela ongarri. Joan nintzen behiaren gana nahi nuela ongarri. Behiak esan zidan nahi zuela belar. Joan nintzen zoroaren gana nahi nuela belar. Zoroak esan zidan nahi zuela egitai. Joan nintzen arotzaren gana nahi nuela egitai. Arotzak esan zidan nahi zuela urdai. Joan nintzen txerriaren gana nahi nuela urdai. Txerriak esan zidan nahi zuela oskur. Joan nintzen arbolaren gana nahi nuela eskur. Arbolak esan zidan nahi zuela haize. Joan nintzen itxasoren gana nahi nuela haize. Itxasoak niri haize, naik arbolari haize. Arbolak niri eskur, nik txerriari eskur. Txerriak niri urdai, nik arotzari urdai. Arotzak niri gitai, nik zoroari gitai. Zoroak niri bela, nik behiari bela. Behiak niri ongarri, nik alorrari ongarri. Alorrak niri gari, nik oloari gari. Oloak niri arrautza, nik apaizari arrautza. Apaizak niri giltza, nik amari giltza. Amak niri papa. Nik hartu eta jan, ondotxo irabazia daukat. Mutikoa eta harria. Behin batez, mutiko batek, 3 harri eta hari puska bat harturik, mendirantza abiatu zen. Aurrena, amurrain bat harrapatu zuen, eta harri bat lotu zion isatzean hariaren bidez. Eta pozik ikusi zuen arraina ezinean zebilela igeri egiteko. Urrena, igel bat harrapatu zuen eta hari ere harria lotu zion. Eta atsegin hartu zuen igela jauzi egin ezinik ikustean. Eta azkena, suge bat harrapatu zuen. Eta hari ere, harria zamatu ziolarik, pozarren ikusi zuen sugeak egundoko alegina egin beharra zeukala apur bat irristatuko bazen. Mutikoak ez zuen jakin baina, aita begira izan zuen bien bitarte guztian. Hala bada, mutikoa gauez, trinko zegoela, harri handi bat lotu zion bizkarria. Eta biharamunean, mutikoa ezin bada oetik jaiki, ezin bada ulertu zerk eragozten zion oetik altxatzea.
zuk animaliei egindako gauza bera egin dut, esan zion aitak. Orain, zoaz, harria bizkarrean daramazula, eta amurraina, igela edo sugea hilik topatuzkero, bihotzean halako harri bat, halako zama bat sentituko duzu. Mutilak amurraina hilik aurkitu zuen. Igela jauzi egitean hainbeste zartako harturik zauritu aurkitu zuen, eta sugea ere akaberan, hiltzorian ikusi zuen. Eta aitak bizkarreko harria kendu ostean ere, halako zama astuna sentitu zuen bere bihotzean. Egia ala gezurra, begi bien artean sudurra. Urrezko arrautzak erruten zituen oiloa. Behin batez, izan omen zen, egunero urrezko arrautza bat erruten zuen oilo bat. Nagusia beratsa, pozaren poza ez zegoen, baina diru gozea izaki, egun batez, mirariaren sekretua ezagutu nahi izan zuen, gero eta diru gehiago desio baitzuen. Hala bada, oiloa hil zuen, eta sabela zabaldu zion. Baina ez zegoen, ez sekreturik, ez miraririk, esteak besterik ez. Eta akabo oiloa, eta akabo urrea. Jendilaje hauek ibiltzen dira sarri, laster markes izateko goze eta egarri, izango direlakoan urre askoren jabe, baina kalean bukatzen dute galtzarik gabe. Morroi ahoberoa. Behin batez, jauntxo aberas bat bere morroiarekin Santiagora joan zen erromes. Bidean aurrera, jaunak oihu egin zuen, begira, azea zeri puska. Horren handia ere ez da, ni ikusia naiz kasik zezena bezain handia zen azeri bat, erantzi zuen morroiak. Ibilian jarraitu zuten, eta Gasteizera iristen ari zirela jauntxoak berriro. Jakingo duzu, noski, ze gertatzen den Ebro ibaia zeharkatzean? Zer gertatzen da ba? Galdegin zuen morroiak ikaraturik. Ibaiak bere uretan itotzen du gezurretan dabilena, baina zuk ez daukazu zertan kezkaturik, ezta? Gasteiz ondoko Zadorra ibaia ikustean, morroiak galdegin zuen. Hau alda jauna ibaia? Ez, oraindik urrun xamar gaude. Itxaron jauna, itxaron, nik uste ikusi nuen azeriura txal baten neurrikoa zela. Jauntxoak ez zion kasurik egin, baina morroiak gero eta ikaratiuago zegoen. Hau alda gurutzatu behar dugun ibai hori? Ez, oraindik ez. Ba, jakizu jauna, aipatu dizudan azeria etzela ardi bat baino handiagoa. Ibilian, Mirandara iristen ari zirela jaunak oihu egin zuen. Horra hor, Ebro ibaia. Aiene jauna, aiene, morroiak orduan larriturik. Jakin behar duzu azeriura gehienez ere gaur goizekoa bezain handia zela. Eta Ebro ibaiko urek egun hartan ez zuten gezurtirik itxo. Eta jauntxoak eta morroiak aurrera egin zuten Santiagora bidean. Eta fini. Esne saltzailea. Behin batez neskatila bat bizi zen, esne saltzailea zena. Egun batean azokara joan zen pitxar bat esne hartuta. Eta pentsatu zuen, esne hau saldurik 20 txanpon irabaziko ditut.
20 txanponekin dozena bat arrautza erosiko ditut. Oiloari utziko dizkiot eta gutxienez 6 txita lortuko ditut. Horiek saldurik gutxienez 100 txanpon irabaziko ditut. 100 txanponekin txerrikume bat erosiko dut eta hori hasi ostean 200 txanpon irabaziko ditut. 200 txanpon horiekin txahal bat erosiko dut. Eta behi egiten denean, bidea zeharkatzekotan zela baina ikaskinaren astoa heldu zen ziztu bizian. Orduan, neskatila askarrak atzera egin zuen, eta astoak aurrera egin ahal izan zuen. Ixo! Oihu egin zuen ikaskinak. Eta ez nesaltzailearen pitxarra osorik ikusi zuelarik, neskatilari sakar galdegin zion. Zuen salzara ba ez nesaltzaile gaztea? Bai jauna, baina ipuina irakurria dut. Eta kalean beste arriskurik ez egoela ikusirik, bidea zaharkatu eta azokara sartu zen, eta 20 txanponetan saldu zuen pitxarreko esnea. Itxu tristearena. Itxu triste bat nauzu, esken abil atezate, nita zerruki zaitez. Ongi etorri zarela, nahi duzu ogi puska bat? Mila esker, enauzu goze, ederki askaldua nauzu. Nahi duzu baso bat ardo? Mila esker, enauzu egarri, gaur ez da hainbero. Nahi duzu arropa zerbait? Mila esker, badut nahikoa jantzi. Nahi duzu zerbait diru? Mila esker, baditut 100.000 txanpon. Zer nahi duzu ba, gaur gauerako aterpe? Jauregi eder bat badut handere. Zertara heldu zara ba, ni ez naiz itxu sendatzaile. Ona egia, handere gaixoa. Ez naiz bat ere itxu, baina itxutuki zaitut maite, eta ezkontza zuri eskatzeko, onaino heldu naiz eskale. Urrezko giltza. Udazkeneko azken egunetan, negua kukuka hasi zen, eta gogotik egin zuen elurra, mara-mara. Mutiko pobre bat egurbila irten zen oianera. Baina hotzak hilik baitzegoen, etxera itzuli aurretik su txiki bat piztea erabaki zuen. Elurra baztertzen ari zela, lurrean urrezko giltza bat topatu zuen. Orduan bere artean pentsatu zuen. Giltza agertu bada, sarraila ez da urrun egongo. Aitzurraz, zulo bat egin zuelarik, burdinazko kutsatxo bat agertu zitzaion. Ai, giltza ongi sartuko balitz, ziur nago gauza miresgarriak egongo direla. Bilatu zuen, baina sarraila zulorik ageri ez. Nekez ikusi zitekeen bat aurkitu zuen azkenean, eta gainera giltza ongi egokitu zen. 3 aldiz giratu zuen, eta orain zain egon beharko dugu mutikoak kutsatxoa erabat ireki eta tapa noiz zabalduko. Baina berandu da. Eta beste batean jakingo dugu kutsatxoan zer nolako gauza miresgarriak dauden. Eta fini.